Egunon, ikasle maiteak, bueno, Mikel naiz, matematikako irakaslea, eta bueno, klasan ikusi ditugu azalerako ekuazio tipikoak eta zenbait ariketa, eta bueno, ja, bigarren urrats bat izango da, nire ustez, ba, bi kontzeptu hauek ikustea. Bueno, poligonola guztiak ez dira formulagarriak, hola formula ekuazio simple batean, eta hortarako ikusiko dugu zer den piken teorema. Eta bestalde, ba, bueno, poligono regular horiek, hexagono, pentagono, erregular eta barretik gora, ba, bueno, badakigu ekuazioa dela, azaleraren ekuazioa barkatu dela, perimetro bidera apotema zati bi, baina asko da, ez dugu ikusten, ulertzen, edo bentsat ez dakigu nola kalkulatzen den ondo apotema bera. Eta ikusiko dugu nola, nolakoa den hau, non azaltzen den, eta bueno, nola kalkulatu ere hitz egingo dugu, bale? Bueno, ba, piken teorema ikusita, ba, bueno, azkenan da formula bat, ba, gizomatek aurkitu zuena, eta azken finean, hor duzu edozein figura, eta bueno, argi dago figura horren azalera, hola, formulita bakar batekin ez dugu ezagutuko, baina, bueno, ikusten dugu kuadrikula batean dagoela, ez? Kuadrikula horren puntu bakoitzaren arteako distantzia unitate batekoa da, pues, ulertzeko gure hartan zentimetro batekoa, esango genuke. Eta, bueno, hor ikusi barra, edo hobeto esan da, hor zenbatu barra, ba, zenbat aldea zenbat kuadrikularen punturekin elkartzen den orduan. Hor batzuk daude horiz markatuta, baina beste iruztalau puntu geratzen dira markatu gabe. Baina, bueno, balio dugu ulertzeko zezkenan guk zenbatu behar dugu, guk ikasi behar dugu. Eta orduan, betetzen dena da, ba, kuadrikulako erpinak edo geratzen direnak poligonoaren barruan kontatzen dute barreneko puntuak bezala. Hor nola dugun azalera berdin B gehi K zati bik emat, pues, B izango lirateke barneko puntuen kopurua. K, kanpoko puntuen kopurua, hau da zenbat punt, kuadrikulako zenbat erpin koinziditzen duten, edo justo bakitzen duten aldea bera. Horren erdia, zenbat, bai? Ba, bueno, hau dago pixka hor saltzeatzeko. Bai, klasen jabanatuko nizkizueke bat txosten batean edo, gehiago lantzeko, baina, bueno, behintzat sarrera bezala edo hau da. Vale. Bueno. Ikusiko dugu bestalde apotema. Vale. Bueno. Daukazue gazteleraz baina tira. Zentro, apotema, erradio, osea, hitzak berbera dira. Ba, bueno, ikusi beharko dugu, bai, hemen daukazue irrisgailu bat, hasiko gara hemendik. Hor, behan ezkerran duzuena da, triangelu erregularra, edo guretzako triangelu ekilatero, edo aldekidea. Ba, bueno, zentrotik A, B aldearen erdi, erdira izango litzateke apotema, bale? Nola? Distantzia txori. Erradia izango da justo alde, erpin batera, na, bueno, jungo gineateke ikusten, nola, ezberdintzen den apotema erradioarekin. Baina aldi berean, gero talde gehiago jarrita, ikusten dugu nola poligonak hartzen duen zirkunferentziarekiko alde, bueno, berdintasun gehiago. Eta aldi berean apotema eta radioa berdintzen doaz. Ba, bueno. Dena den, guri interesatzen zaiguna, normalan izango da, onaino, barkatu, onaino gehienez, ba, izango da, ba, bueno, hor erabili barko dugula Pitagoras, ez? Apotema, urdina, izango da kateto bat, A eta B segmentuaren erdia izango da bigarren katetoa, eta erradioa izango da hipotenusa, eta horrekin, kalkulu horrekin, lortu balko dugu, ba, apotema. Vale. Eta azkeneko ataza edo ariketa ikusi nahi dudana da, bueno, hau, nik egin dizuet, baina, bueno, emango litzueke plantilla bat, nun ondorengo egin marko den, irakurriko dizuet. Bueno, ondorengo ariketarekin distantzia hori berdina direla ikusi erakutsi nahi da, hau da, apotema, barkatu, triangeluaren altuera eta hexagonoaren apotema berdina direla, klaro, noiz, aldea berdina denean. Beti ere, ari garelako poligono regularren barruan. Nola egin dut hau? Ba, bueno, alde batetik, 6 cm aldea duen triangelu ekilatero bat eraiki dut, hor berdez duzuena. Eta, bueno, hor markatu dut H, triangelu horren koikorpina, eta J, kasuntan dela AB segmentuaren erribitzaia, ba, horien arteko distantzia, matenik 5,2. Aprobetxatuta B puntua, eta hortikan D puntu atera dut beste 6 cm, egin dut hexagono irregular bat, urdinezkoa.
GeoGebrak ezagutzen dugun bezala, ba, poligono baten zentroa geometrikoa ematen digu, i puntua diturikoa, eta, bueno, nahiko zentroa, osea, distantzia markatu gabe ere ikusten zen nahiko argi, ba, KI eta JH distantzia horiek, altuerak alegia, ba, berdina direla, eta honek zertarako balio, askotan ematen dizkizu delako, ba, hexagonoak alde baten menpe. Eta, karo, deduzitu behar dugu, hexagon hori banatzen dela sei triangeluek iraterotan eta hortik gainera, ba bueno, ba potema eta baria dauzkazuela, vale? Bakarrik hexagonekin gertatzen dago. Vale? Ze esan bezala lortzen diren triangeluak ekilatera dira. Ta bueno, hau da GeoGebrarekin landu nuen, nahi duena eta ea gustatu zaizuen eta batez ere ulertu duzuen.